orkestera etorri gara gaur. Baina, Arrasate marka bat izan leike? Zer da marka bat? Marka batek proiektu baten izena, nortasuna eta asmoak biltzen ditu. Eta guzti hori, irudi baten, ikur baten islatzen da, logotipoan. Gaur arte, eta azken 30 urteotan, gure herria ordezkatzeko, armarri hau erabili dugu. Eta primeran ordezkatu gaitu. Hemen, zein kanpoan. Baina, gauza guztiak bezala, eraberritzeko ordua be iritsi da. Zergatik? Ez garelako berdinak, garai eta erronka berrietara egokitu behar garelako, gaurkotzea tokatzen zaigulako, baina ez itxura aldatzearren, edo diseinu joerekin bat etortzeagatik. Egingo dugula hori ere. Marka bat, itxura edo irudia baino gehiago da. Sakonagoa da. Markak, izana, izena eta asmoak biltzen ditu. Nortasuna da. Proiektu baten sakonean dagoen guztia. Esan dugu marka ez dela irudi bat bakarrik, baina irudia lehenengo inpaktua ere bada. Horregatik, gaur, atzeko aurrera hasiko gara, eta zuzenean irudia erakutsiko dizuegu. Zertarako, bakoitzari zer iradokitzen dizuen pentsarazteko. Hementxe daukazue marka berria.